Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Kaixo, gaurkoan errealde, urrun esan behar nun, baina esan beste. Hemendik... Igerian abiatu, goraldea, eta... Igerian tita, eta egazkinez... Geldialdia Irlandan egin, eta... Zose hartu, eta gero segi. Neoprenoa jantzita aldala. Bai. Hor, eguzkiak... Iabete luzez, ez da azaldure egiten. Bai. Nik bizita duan herrialderik eder eta frikienetako bat. Ni nezagun eta gogo handia daukat. Merezi du. Herritarrak, paisaiak eta hori guztia, jakina, hori da gehien ezagutzen dugunu, baina gero bizi den jendea iepa. Islandia eta islandiarrak. Bai, kontua da urte hurren baten edo batzuren aitzakian, ez? Adibidez 50 urte bete dira oraintxe Islandiako emakumeen grebatik, ez? Eta uartea ez da hain txikia, gainean dagoen Groenlandiarekin konparatu da, harrikoskoa bada, baina batez ere hain oso gutxi populatua dagoen uarte batek munduan nolako eragina daukan aztertzeko. Erabiliko dugu aitzaki hori. Etimologia usatzen zaigu. Asko. Podcast honetan, baina egia esan ez dauka oso simplea da. Izotzlandia da, ez? Egia da, gaztelerazko Islandia, ez? Euskaraz ere Islandia da. Igual konfunditu etekela eta Uartelandia, ez? Izan zitekeela, Uarte badelako ere, bai. Baina ez, Izotzlandia esan nahi du. Aizt. Bai. Eta munduan ezakit eraginek izan duen, Euskaldunengan eragin pixka bat izan du. Batzuengan gehiago. Bai. Ara joan ziren batzuengan. Bai. 32 arrantzaleren bizitzan eragin pixka izan zuen. Bai, egia da, mende askotan Islandiarrek eta Euskaldunek harreman estua izan zutela, baina esan daiteke haien eragina hemen baino, Euskal eragina Islandiara iritsi zela, Euskal Baleazaleak izan zirelako haien uartera, haien lurretara joan zirenak, eta ez alderantziz. Harreman estu horren seinale da, adibidez, Mendebaldeko fiordoa da Islandiako 8 eskualdetako bat, eta hor euskara islandiera, pidgin hizkuntza sortu zen. Pidgin. Bai. Baina, harreman estuak izateak, ez du esan nahi, harremanak beti onak direnik, eta hori hori garbi geratu zen, 1615 Islandiarrek 32 euskal arrantzale hil zituztenean, Baska abigin, Islandieraz badauka izena horrek, ez? Azkenean Euskaldunen sarraskia esan nahi du. Beraz, gehienez ere esan dezakegu, Islandiarrek gurean izan zuten eragina izan zela arrantzale populazioaren bilakaran jaitsira txiki bat eragin zutela. Ekarpena, zuzena. Hori da, bai. Ez oso handia, baino. Bai. Eta zer gertatu zen hiltzaileekin, ez? Ez errez, urte berean Euskaldunak hiltzea baimentzen zuen, edo Euskaldunak hiltzea legezkotzat jotzen zuen lege bat onartu zutelako. Bain Franco dagoen leguan egonda, egongo da esaten la leche Islandia rauek, eskierreti pasatu dira, Bai. Nola zitzaidan iri lehenago burutu hau. Hori da. Legera kartea. Nire leketari gogokoenetako bat. Bai, eta gaina luzaroan, egon zen indarrean legea. Eta hemen dator, podcast honetako lehen urte hurren borobila, eta da, lege hori indarrean egon zen 200 urte ez, eta duela 10 urte zabatu zuten. Ez dakit noiz juntzen janzu. 10 urte baino gehiago.
Vale, orduan, Hemen nago, legea hortzegoen, baina badirudi ez zutela hola Ni erabili. eskadu jatorra naiz. Horregatik. Ara joan ziren. Eta legeak igual izango zuen, olako artikulo berezi bat esaten zuena. Mutilago. Bai. Internazionalista itxuraka dize egun moskortzen Reykjavikeko tabernetan. Lasai asko. Urte urren batetik, beste urte urren batera, eta da, oraintxe bertan, urriaren 24an, bete dira 50 urte, Islandiako emakume greba egin zutela, mugimendu feminista dituta, bertako mugimendu feminista dituta, eta 180ko jarrepena izan zuen, ekimenak, eta lortu zuten azan herrialdea erabat geliaraztea. 180ko jarrepena emakumeen aldetik, emakume bakarrik egin zuten greba. Duela 50 urte Islandiako egoera norakoa zen, emakume islandiarren egoera, lan egiteko adinean zuen emakumeen erdiak zeukaten ordainpeko enplegu bat, gehienak sektore jakinetako beheko mailetan, eta sektoreiek ziren hezkuntza, osasungintzare bai, baina ez mediku, hori da, postuetan bai. Eta gainera lan berdinagatik gizonezkoek jasotzen zuten soldataren 160 baino gutxiago kobratzen zuten batez beste. Horrela ondo lortzen da greba. Hori da, bai. Egia da, munduko gainerako tokietan segurazki datuak antzekoak edo okerragoak izango zirela. Gainera, nazio batuen erakundeak 1975 nazioarteko emakumeen urtea izendatu zuen. Eta testu inguru horretan, nagusiki Estatuetako eta Eskandinaviako gainerako herrialdetan jaiotzen ari ziren mugimendu feministen eraginaz eta 300 emakume islandiarrek galtzerdi gorriak mugimendua sortu zuten. Berez, galtzerdi gorriak ere izena zuen Danimarkako mugimendu feministak eta hortik hartu zuten izena. Erabaki zuten udazkenerako emakumeen greba deitzea eta motiboak ziren soldata arrakalari eta bidegabeko lan praktikei aurre egiteko eta horrez gainere bai, Islandiako ekonomian eta gizartean emakumeen lana ezinbestekoa dela erakusteko. Eta hori importantea da, ze ez du soldatapeko lanez bakarrik hitz egiten, baizik eta benetan emakumeek egiten dituzten lan guztietaz, ez? Egia da gizon askok barregarri utzi zuten ekimena, ez zuten oso ondo hartu. Eta emakume askok ere mesidantzaz begiratzen zioten mugimendu feminista, jaio berriari, herrialdea mentzat. Eta horregatik, galtzerdi gorriek erabizuten estrategia bat, pixka bat azala eta mamia bereiztuz, eta erabaki zuten ekimenari, grebadialdiari, nolabaiteko azal lehun atsegin bat jartzea, ez? Marketing. Bai, hemen dator islandierazko hitz luze bat. Lehenengoa. Bai, Benafrida Gurin, deitu zioten grebari. Onda. Nek ondo, ez? Ega esan, gaia aukeratzean ere burua saboteatzen horrek esan nahi duena islandieraz da emakumeen egun librea. Hau da, grebaitzak emakume asko usatuko zituela pentsatzen zuten, ordainpeko lanetan ari zirenen kontrako errepresaliak ere saiestu nahian edo, esan zieten, guazen egun librea deitzea, hartu ezazue egun librea, baina benetan hori praktikan greba bat izango da. Eta esan bezala, mamia bai sakolandu zutela, eta deialdia egiterekin batera emakumeen egoerari buruzko ikerlan eta txostenak landu zituzten, osatu, eta herrialdeko komunikabideetan desente zabaltzea lortu zuten, eta nolabait ere hilabete batzu lehenago herritarren kontzientziazioa, hori, bultzatuz joan ziren. Ekainaren 20an eta 21an emakumeen kongresu jendetsua egin zuten. Jendetsua Islandian beti da relatiboa, Bueno, beti izan behar da relatiboa. Bai. Valorazioa. Eta garbi geratu zen mugimenduak adin klase sozial eta ideologia guztietako emakumeak biltzea lortu zutela, hori ere Islandian, gero ikusiko du beste leku batzutan baino erraxagoa da. Baina, hori, azkenean hainbeste emakume biltzea lortu zutela, garbiago geratu zen, esan bezala, greba egunean, urriaren 24an, esan bezala, 180ak erabateko greba egin zuelako. Eta erabateko grebak esan nahi du,
ordainpeko lanpostuak usteaz gain, etxeko eta zaintzako lanak ere baztertu zituztela 24 ordu horietan, ez? Egun horretan, markatu. Eta modu hortan sektore batzuk zuzenean geldiarazi zituzten, basaterako hezkuntza, ez? Eta arrain industriare bai, arrantzale gehienak gizonezkoak ziren, baina fabriketan lan egiten zutenak emakumeak. Hemen bezala. Bai. Eta, claro, beste sektoretan gizon askok etxean geratu behar izan zuten. Familia zaintzen, edo janaria prestatzen, etxea garbitzen. Zer da hori? Hori da. Beste batzuk seme alabak lantokira eraman zituzten, imaginatu ze kaos, ez? Ikaste esaten zer zen. Bazkal orduan, claro, janari saltoki gutxi geratu ziren irikita geratu zirenak, janari lasterra, gara hortako janari lasterra saltxitxak, agortu omen ziren, ja, eguardia iritsi baino lehen. Bai. Eta horrela lortu zuten azkenean, geldiaraztea guztiak, eta demostratzea bereiek nahi zutena, ez? Hau da, gure lana oso importantea, ezinbestekoa da. Eta hori aitortu behar da. Duela 50 urteko greba horrek ondorio asko izan zituen, eta ondorio horiek urte batzu geroago ikusi ziren zenbait lorpen individualetan, adibidez, emakumeen greba hartan, Gudrun Erlensdottir horrek parte hartu zuen, uste izan zela manifestua irakurri zuenetako bat, eta urte batzu geroago Islandiako Auzitegi Goreneko presidente izendatuko zuten. Eta nabarmenagoa da grebati 5 urtera, 1980an, Vigdis Finnbogadóttir Islandiako presidente hautatu zutela, eta demokratikoki aukeratutako munduko lehen emakumezko presidente izan zela. Baina, benetan garrantzitsuak izan ziren ondorio, ez, eta lorpen kolektiboak, ze hurrengo urtean, 1976an, Islandiako legebiltzarrak soldaten parekotasuna bermatzeko legea onartu zuen, munduan lehena, ez, horrelako lehen legea, eta esan beharra dago, 50 urte ondoren, gaur egun, genero arrakalaren indizearen zerrendan lehen postuan dagoela Islandia, 0,93 bost. Ia pareko. Bai, 183 azkenean da, ez, hori. Referentzia moduan, da buruz ari naiz, baina uste dut Espainiako estatua dagoela 10. postuan, Frantziakoa 22. Eta biak dabiltzala 0,70 eta 80 bitartean. Ze Islandiatik bigarrenera koska oso handia da. Ja. Bai. Eta la ere, 50 urte lege hori indarrean dagola, eta ez da lortu, helburua berez 2030an iristea izango izateke. Egia da indize horrek, genero arrakalaren indizeak ez zula bakarrik soldata arrakala kontuan hartzen, baita postuen okarguen maila eta beste gauza batzuk ere bai. Kontua da, duela 2 urte, 2023ko urriaren 24an, urte horren, fetxa berdina aukeratuz, berriro greba errepikatzea erabaki zuten, beste Katrin Jakobsdottir, orduko presidenteak ere parte hartu zuen, eta oraingoak ere bai, uste dut ez, jarraitzen duela berak karguan. Kontua da, hori, oso datu onak izan arren, antolatzaileen esanetan, oraindik genero desberdinkeria handia dago eta ekintzarako behar larria dago. Berdintasunaren paradisua deitzen diguten arren, ez? Bai. Bueno, dena da relatiboa lehen aipatu dugu. Bai, eta gainera kasu honetan, ze portzentajeak eta indizeak, ez, oso zenbaki onak ematen dituzte Islandian, baina zenbaki absolutuak oso txikiak dira. Kontuan izan behar dugu, 1975an, ez, greba egintzenean, 220.000 biztanle inguru zituela, gaur egun 364.000 dauzka, eta berez oso simplea da, gutxiago izanik, ados jartzea asko zerrexagoa da beti, ez? Eta beste alde,
Islandiako populazioa beste herrialde batzuetakoa baino askoz homogeneagoa da, ez? Esan genuen, galtzerdi gorriek lortu zutela emakume, ez? Adin guztietako, klase, jatorri guztietako emakumeak biltzea, baino erresagoa da, diferentziak ez, gutxi daudenean, ez? Jatorria dagokionez, irakurri dut, 94% daukala jatorria, edo Eskandinaviakoa, nagusiki Noruega, edo Zelta, Irlandarra eta Eskoziarra. Oraintxe, ja bitan entzun dugun Bjork da izan daiteke salbuespena. Badakit Irlandako, ez, jatorria parte bat Irlandakoa dela, baina garbi dago bakarrik ikusita inuita dela. Eta oso inuit gutxi dago. Bai, zean. Baina, bueno, hori salbuespena izan da, egia da, jatorrialetik oso homogenea dela, ideologialetik. Baita ere, azkenean ekonomia aldetik oso, ez, beste herrialde batzuk, baina asko ze homogenoagoa dira, langabezia euneko 3 inguruan dabil gaur egun, eta azkeneko 50 urteetan, da gere bat ikona, batez besteko ez da iristen 3%, osea gutxiago da, kontuan hartuta 2010ean krisi potente bat izan zutela, eta 2010 inguruan izan zen, eta 10% igo zela langabezia, eta hala ere 10%, gutxi dela, pobrezia indizea oso txikia dauka, eta orduan, hor ere erresagoa da, ez, horrelako ekimenak, eta horrelako gauzak martxan jartzea, eta adostea. Beraz, Islandia eredugarri izan daiteke, baina han egiten dutena beste realitate batzuetara trasladatzea, ez da erresa, ez? Ez dut uste. Eta gainera ni sortu iztean hor zalantza bat, ez? Genero berdintasunaren paradisuan Islandiarra bizenak nolatan markatzen dute hain modu, ez? Zurrunean eta indartsuan generoa. Ze aipatu ditugun izenetan, ez? Denak dotir. Denak dotir. Dotirrek esan nahi du alaba, eta sonek semea. Orduan, adibidez ikusi genuen lehenengo presidentaren abizena Finnboga dotir zela, ez? Eta nik goratu naiz, realeko jokalari bat... Oskarson, ere badago, ez? Bai, baino Finnboga son, bai, Alfred uste zela izenez, Finnboga son, Islandiarra, eta berez, ez ziren, baino anaiarrebak izan zitezken, eta abizen desberdina. Esan berra dago, horiek ez dira berez, abizenak gure kontzeptuan. Ez dira familia izenak, ez? Izenaren... Bai, eta berez, sistema hori zegon antzina Europa guztian eta munduko leku askotan, ez? Zu, Asier Loperen semea, ez? Eta nik izan barko luken agore, pues, Jose Ramonen alaba, baina ez. Zergatik ez? Egia da, sistema hori oso zaila dela horri eustea populazioak gora egiten duenean. Ze jende asko izen berdina dauka, eta familia asko, eta familien barruan izen eta bizen desberdin asko daude. Ez juntzaitezke, familia islandes bat zera, joatezera hotel batera, eta familiako laukide adibidez, ez? Gurasoak eta seme alabak, bakoitzak abizen, bera abizena izango du, ez? Eta egia da asko markatzen duela generoa, baina ez daukala lako garrantzia, ez da gure kasuan abizena daukan garrantzia. Asko pentsatzen dute Bjorken izen hori, izen artistikoa dela, ez? Eta ez, da? Hau da, edozein Islandiako edozein biztanlek, Bjork deituko lioke konfiantzarekin, konfiantzari gabe, izenez, hori ez, elkarri izenez deitzen diotelako. Eta gero baita ere, genero marka hori pixka bat lehuntzeko aukera izan delako, ze tradizionalki aitaren izena erabiltzen zen, gero dotir edo son gehituta abizena sortzeko, eta orain amaren izena jartzeko aukera ere badago, eta batzuek, ezakit, ezkongabea direlako, indauta, beste batzuk aukeratzen dutelako la egitea. Hemen abizena aukeratzen den bezala. Bueno, aukeratzeko aukera. Baina gero beste zelantza sortu izan, eta ez binarioa baldimazara, edo zure burua olakotzat jotzen baduzu. Edo duzulako nahi. Edo ez, hori da, edo zure genero kontzepzio badaukazu, baina ez dezu nahi zure abizenak adiraztea
zure generoa, orduan badago formula bat, eta da bur izena, egitzea burre Islandiera ez esan nahi du umea, ondorengoa, hau da, genero markari gabeko, ondorengoa, orduan, kasu hortan, adibide horrekin jarraitu, izango izateke, finboga dotir, finboga son, finboga bur, izango izateke abizena, eta badaukazu aukera zuk aldatzeko, edo zure aurrari hori jarri, erregistratu horrela, eta gero aurrak erabaki dezala, jarraitu neutroa edo ez binarioa izaten, edo abizena aldatzen. Baina, bueno, esan dugu, feminismoak nola baitera eragina izan dezakela, baina mugatua dela, ez? Baina badago elementu bat, Islandiak munduan duen eraginek handiena, ez? Sortzen duena, ez dute Islandiarrek beraiek eragiten, eta gainera ezin dute kontrolatu, eta da, Islandia uharte volkanikoa dela, bai. Zuk ederki dakizun bezala. Oso gainera. Bai. Eta erupzio batzuk ondorio oso larriak izan dituztela mundu mailan. Eta ez dakik gogoratuko zeraten, duela 15 urte, beste efemeridea. Bai. Esango dute, sumendiaren izena. Eia Fatlaia Kutul, sumendiak eztanda egin zuela. Hori zen sumendia, bai. Hori zen, bai. Esan bezala duela 15 urteko udaberrian izan zen, eta izen luzeko sumendiak eztanda egin zuela, eta atmosferara jauritako errauts volkanikoak ia ipar hemisferio osoko hegaldiak bertan behera ustea eragin zuen, eta horregatik egin zen ezaguna. Eta Europako hainbat aeroportu guztiz itxi behar izan zituzten, eta esaten dute 1.000 hegalditik gora kantzelatu zituztela, eta 10 milioi bidaiari baino gehiago geratu zirela lurrean. Beste batzuk esate dute kopuru hori motz geratzen dela, eta asko gehiago eragin handiagoa izan zuela. Oso zaila da erupzioak eragindako kalte ekonomikoak kalkulatzea, baina hegazkin konpainiek esan zuten 1.264 milioi euroko galerak izan zituztela. Bueno, zesan gute haiek, ez? Baina beste sektore askori eragin zioten, eta adibidez Espainiako gobernuak aterazun datu bat, eta esaten duen estatuko turismo sektorean 252 milioi euroko galerak izan zituela. Ba, gora sumendia. Bai, turismo arloan, ez da? Gora sumendia, izan ez dezu esango, ez? Ez. Gora sumendi hori. Betxera joanez, esan da, ba. Sumendia daude Islandian. Eta sumendiak daude Islandian, eta sumendiek joera dakate sumendien antzera jokatzea. Eta 1783 ere hori gertatu zen, kasu honetan ez da oso urte horren borobila, baina garrantzia handia izan zuen, beste sumendi baten erupzioak, eta zorionez ez handa egin zuela. Zorionez, niretzat oso izen laburra dauka. Laki. Ondo. Bai. 1783ko ekainaren 8an hasi zen erupzioa, goiz hartan, uhartearen hegoaldeko Laki sumendiak eztanda egin zuen. Hurrengo egunetan guztira 5 erupzio izan ziren, eta 1784ko otsailean bitarte beste 5 erupzio txikiago ere izan ziren, eta ondorioz 8 arrakala zabaldu, eta laba isurtzen hasi ziren hori uhartean. Eta gero labajarioa beste hilabete luzez jarraitu zuen uhartean aurrera egiten. Islandian uztak alferrigatu ziren erabat, abelburuen 175 hil zen, lautik 3, eta goseak uhartea hartu zuen, jakina, eta hurrengo hilabetetan 10.000 persona hil ziren. 10.000 asko da. Orduan, esan dugu, oindela 50 urte 200 piko zirela, 200 piko mila, kasu honetan... Lautik bat. Bai, beraz, 40.000 biztan ez zeuden, eta lautik bat, 125 hiltzen erupzioaren ondorioz.
Sumendiak 14 kilometro kubo laba bota zituen, ez dakit hori irudikatzen. Zenbat katxi dira. Ez dakit, baina egia da isurkin solidoek ez zutela gasek adinako kalterik eragin, duela 15 urteko erupzioan gertatu bezala. Eta gainera eragin horiek, esan bezala, ez ziren uharte volkanikora, Islandiara mugatu, azkenean, ia esan dezakegu mundu osora zabaldu zirela, ipar hemisferiora bintzat bai. Ze lakik 1 milioi tona sufre dioxido jartu zituen atmosferara. Horrek emateu asko dela, ez? Bai. Eta laino trinko gorriska bat osatu zen, eta egun gutxitan iritsi zen Londresera, Parisera, eta uztailean ipar hemisferio osoan zabalduta zegoen. Uda hartan, Erresuma Batuan itsasontziek portuetan geratu behar izan zuten, eta zenbaldekukok idatzi zuten eguzkiak odolaren kolorea zuela, ez? Laino gorriska horri. Vampiroen eguna. Bai. Odei volkanikoak pozoituta 23.000 Britainiar inguru hil omen ziren, uda hartan, eta ondoren negu luze eta oso hotza etorri zen, ez? Azkenean eguzkizpiak iristea ere gabazen zuelako. Eta hotzak beste 8.000 Britainiar eraman omen zituen. Esan bezala eguzkia izpiek ez zuten, ez? Lurrazalera lehengo indarrez ez ziren iristen, eta urrengo 3 urtetan temperatura batez beste 2 gradu jaitsi zen ipar hemisferioan. Irakurri dut hori, izan zela baita ere errautsa iritsi zelako estratosferara. Duela 15 urteko sumendiaren erupzioaren kasuan, etzen iritsi, eta hori izan omen zen funtsezkoa, ondorioak aelarriagoak ez izateko, ez? Bai. Kasu honetan bai iritsi zen, eta orduan hori, batez beste 2 gradu jaistea izugarria da. Eta Mississippi ibaia osorik izoztu zen, hau da, bokaleraino, New Orleanseraino. Eta horrek esan nahi du, izotza Mexikoko golkora iritsi zela. 1784an muturreko guraldiak goseta eraman zuen Egiptora, adibidez, eta 6 biztanletik bat hil zela ondorioz esaten da. Japonia nere eragin handia izan zuen, eta inoizko goseterik larrienetakoa eragin zuen, eta gaina izena jarri zioten Tenmei gosetea da lakik eragindakoa. Halako gertakariekin hobetu lertzen da, ez, askotan batez ere umei azaltzean dinosaurioen desagerpena eta bizitza nola desagertu zen hainbeste eta hain azkar, harri koskor bat erori zelako, besterik gabe, harriendila, baina, baitu. Zumendi koskor batek bere lana eginaren ondorioz, baita, mundu osoa dardarka. Kontua da, garai hartan, garaikideek ez zekitela hori. Hau da, ez zuten lakiren erupzioa ondorengo ondamendi guztiekin lotu. Baina, egungo historialariak bai, gero eta argiago daukatela lotura hori, ez? Garai hartan izango zuten jainkoren bat, ez? Esateko, bai, ezagit. Zer gaizkin deuta, mendekoa da. Bai, garai hortan geratu zena zen, handikan erupzioa hasi eta 5 urtera geratu zena zen, Frantziako iraultza. Bueno. Eta Frantziako irautzaren arrazoi nagusietako bat beti izan da, biztanleek gosea, ez? Beira. Pasatzea, ez? Eta Maria Antonietak pastela jaldin ditzatela esatea. Esan genuen beste podcast batean, hori ez dela hola. Baina hori da. Eta azken urteetako euraldi kaskarrak eta uztatxarrek eraginda, ez? Bintzat hori izan zela arrazoietako bat. Beraz, esan dezakegu, Islandiako sumendi horren erupzioak ez zuen zuzenean hori eragin, baina bai faktore funtsezkoa izan zela. Edo laki. Frantziako. Edo laki sartu behar dugu, txeren kamiseten alboan. Laki gudari. Laki gudari, zurekin gaude. Bai. Zurekin. Diotenez, kalkulo batzuen arabera, laki sumendiaren erupzioak guztira 2 milioi hildako eragin zituen. Bai. Bueno. Eta horietatik batzuk euskaldunak izango ziren. Beraz, habría orain laki sartu behar dugun. 32 hoiei gitu hartzaile. Claro, habría laki sartu behar dugun detan jajuren alboan, bai. Bai. Kontua da nola, hegazkinik ez zegoen garai hartan,
aireportuak ez zuten itxi behar, aireporturik ez zuten itxi behar izan, eta ez, hegaldia kantzelatu, beraz, zer dira 2 milioi hildako, ez? Bueno. Apa, Bior, maja. Bai, normalean podcastetan nahiko, ez, musika... Anistazun pizka bai, besio. anistazuna, bai. Eta kasu honetan lauak jarri ditugu Bjorkenak. Zalea garelako, bai. Baina baita ere beste urte hurren bat ospatuko delako hilabete honetan, azaroan, eta da Bjorkek 60 urte beteko dituela. Bueno, horrengorako utziko dugu, orain oroitu nahi zela buruan nekan musika taldearen izena, Sigurros. Vale, horrengo batean sartuko dugu. Hori da. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.